guztiei eta eskerrik asko etortzeagatik. Martxoaren 20an, Biedma Patagones herritik irten eta gaur gurera heldu da Kutxabira. Euskal komunitatea elkartu eta errotzeko ekimena. Mugaz muga, hemen elkartu gara dano. Kutxari harrera egin eta gure aldarrikapen eta mezuak plazaratzeko. Hitza da gure lurra. Lur hau ez da gure jabetza. Bizigaren lur hau guretza zelako promesa ez zuen inork egin, ez zigun inork hitzeman. Hitza guk eman genion lur honi, auskalo noiz eta nondik, ona iritsi ginenean, babes beharrean. Hemen landatu genuen gure hitza, eta landare hartatik sortu zen harreman sare mugagabe bat. Orain gure herria dei dezakeguna, Euskal Herria, euskara eman eta hartzen duen jendea. Hizkuntza da oraingoz munduak eskaini digun bizileku bakarra. Hitza da gure lurra, ametsa zaioz. Andreak, Danontzat Gaztetxea eta Kandelaria Kultura Elkartearen mezua konpartituko du gurekin. Behin eta berriz zapaldu duten hizkuntza da gurea. Behin eta berriz zapaldu duten lurra da gurea. Hizkuntza eta lurra defendatzeagatik behin eta berriz kolpatu dituzten eskuak dira gureak. Herri zahar honetan badakigu zein pisutsuak diren mugak eta askatasuneza. Baina gaurko egunean horri guztiari aurre egiteko dugun indarra goraipatu nahi dugu. Behin eta berriz altxatu eta bizira onduen herria da Euskal Herria. Egoera honetan ere euskal komunitatea batu eta ehuntzeko indarra izan dugu. Mugen gainetik, zapalkuntzen gainetik, barroteen gainetik, askatasun ametsen alde antolatzen gara. Datorrena datorrela jarrai dezagun herria egiten. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora Kutxabira! Gora! Agurta ore euskal presoei, ez daudeten entzat gertu, urte bete pasatxo joan da, pandemia zela alertu. Gaurkoan kantuan bildu gara, dena denean debeku, mila esker zuri Kutxabira, amets denen topaleku. Eskertu nahi dugu, gerturatu zareten guztioi, baina bereziki ekimen honetan parte hartu duten elkartei, zuek gabe herririk ez dagoelako. Beraz, eskerrik asko Kea Kultura Elkartea, ongi etorri errefusiatuak, Aridu Zaintza Sarea, Barrikako Dantza Taldea, Zubitzu Natura Eskola, Plentziako Hezkuntza Komunitatea, Ernai Gazta Antolakundea, Arpillao Biziri, Kandelaria Kultura Elkartea, Danontzat Gaztetxea, Ikama Ikasle Antolakundea, Plentziako EH Bildu, Zantzangorria, eta nola ez, Gernikara eramango dute gure zirkulariak. Aztarna haztuen lokarrira, urrats berri biziz lotu gira. Herririk herri lasa dezagun Kutxabira.